kanaste ederra sortu duzu. Bueno, ez da inbesterako ere. Ez ahaztu, beti positibo! Maitane, ze uste duzu gertatuko dela kuskuserok infiltratua nor den esaten duenean? Bera da infiltratua, eman zure mugikora. Naiztela, ni! Zango didazu zertan zabiltza. Egia jakiten. Txibato bat dago gure artean, eta honek ezin du horrela gelditu. Badaki denok irakurri duzuela zabaldu dena. Baina ez da egia. Pasakabin ez dago ez txibatorik eta ez infiltraturik. Jakina ez dagoela arazorik. Dena primeran dago. Neskamutiak txora-txora eginda daude. Topera! Webgunean sartu zarela eta gure argazkia falta dela. Patata! Beste bat! Badakit zurea, nirea, nire zer. Galderak nik egiten ditut. Ordaindu egiten dizute. Ez dakit norden kuskusero eta nola jakin zuen alaiari proposatu zeniona, baina gelditu egin behar dugu. Egokin joritzek abesti berri bat atera behar duela. Dirudienez, kantua zuri buruzkoa da. Zer? Izarren argia du izenburua. Elkarrekin itzultzeko eskatzen badizu, zer egingo duzu? Izarren argitasunaren indarra ahultzen duen eklipsea naiz. Izarren argitasunaren indarra ahultzen duen kaleko argia naiz. Badakizu ez zein sumatzen dudan superra raro? Izar. Ale egiteko ala jaztuta honetaz gehiago hitz egin nahi! Gure artean infiltratu bat sartzea oso txungoa da. Nire ikuskatzailearekin hitz egin nahi dut. Nik ere bai. Zergatik ez dugu festa bat egiten eta horrela rollo txarraka hazten? Nire ondo iruditzen zait? Zertan ari zara? Alde egin behar dut. Lapurretan gertatu zena kontatzen badu, akabo. Gaizkak bizitza osoan gorratatuko nau. Bazenekien harrapatu egingo zintuzetela eta ez zenion ezer esan anaiari. Alaia, mesedez, ez kontatu ezer. Utzi azaltzen. Alde.